Juancho, ya 15 urte Mus txapelketa azkarra antolatuz, ja askorentzat ohitura izango da zuregana hemen frontera etorri eta jokatzera. Bai, bai, hala dirudi. Ba, aurten ere, bueno, emaitza, jenden emaitza ona izan deu, eta, bueno, animatu eta gaitu urrengoa ere egiteko, antolatzeko. Bai. Aurten zenba pertsona animatu dira? 128 bikote egon die. Da, izan dira justu kuadrantea osatzeko, genial, hobeto ezin da eskatu. Zama pertsona kartzen dituz hemen esku bat emateko, esku botatzeko epaile lanetan eta... Bai, eta bueno, famili guztia minda aukete inguruan, eskua behar die. Hau dana antolatzeko eskua behar die, eta bueno, ordu asko eta bueno, urduritasuna eta bueno, dana elkartzen da. Bertako jendea gerturatzen da, kanpotik ere hasi da jendea etortzen? Bai, urrutitik etortzen dira. Bai, Nafarrotik eta Bizkaitik etortzea batzuk. Eta bueno, aurten ez dakit Xabakoak iazkoak etorri izan die, baina bai, urrutitik etortzaigu bai. Normalean irabazten dutenak errepikatzen dute, ja badaude erpegi ezagunak edo. Normalean bai, baina bueno, badakizu, askotan gertatzen da, ba konpromisoak eta ezin dezula egun hontan etorri, ba bueno, gertatzen dira, baina normalean jendea saiatzen da etortzen bai. Gare baten helduak izaten ziren, oraingo honetan ja ematen du media, atinaren media jaisten hasi dira. Hemen nabari da gazteak indarrena etorri dira. Bai, antzematen da. Eta baita ere, pixkat harrituta nago orten, zenbat emakume da hon. Emakume dexente, nik ikusi ditu, ba, 15 bat ingurun bai. Egon godila, osake horrek ere, ba, ematen du aidala pixkat animatzen, eta, bueno, emakumea aurre egiten du, osake, hola ikusi nahi du, hemen ere bai. Izan ere, aurrekoetan, iruneska, lau, asko jotak, hortikatzen pasatzen, ez? Ez, hortikatzen pasatzen. Edo, igual urte emate, torri izan die, baita ere, bikote biek neska, baino, emakumeak, baino ez, aurten diebe bikoteak gizonezkoakin eta bueno, horrela, baino haidie, pixkana haidie sartzen. 15. urte honetan, oraingoz momentuz nolako balorazio ematen diozu? Oso ona. Gainan aurtengoa izango da oso azkarra. Nola kuadrantia osatu dan, partida bat gutxo da, ez dago prebiari, orduan dana azkarrago dijoa. Nire ustez, finala behatzitako bukatuko dugu.